eskaileraren algoritmoa. Kasu honetan, 3 zifraz osatutako 3 batugaien arteko batuketa egiteko erabiliko dugu. Zenbakien deskonposaketa izango da oinarri, baina oraingo honetan deskonposaketak ez ditugu idatziko. Lehenengo, egunak elkartuko ditugu. 100 gehi 200, 500 gehi 300, 800. Hamarrak elkartuko ditugu orain. 30 gehi 10, 40, gehi 80, 120. Eta orain, batak. 6 gehi 5, 11, gehi 7, 18. 800 gehi 120, gehi 18, 918. Beste bat. 916, gehi 305, gehi 684. 600 gehi 200, 100 gehi 300, 1300. 80 gehi 10, 90. 5 gehi 6 11, gehi 4, 15. 1300 gehi 90 gehi 15, 1205. Hirugarrengo bat, 637, 156, 500, 35. 100 gehi 500, 600, gehi 600, 1200. 30 gehi 30, 60 gehi 40, 100. 6 gehi 5, 11 gehi 7, 18. Guztira, 1318.